Gaur Amurrion, 31. Artzain egunean gaude. Egunean zehar omendu ditugu 3 artzain, 2 emakume eta gizonezko bat, oso lanbide zaila eta gaur egun batez ere, baina nik uste dut asko goraipatu behar ditugulaz, precisamente horregatik, oso lanbide gogorra delako. Eta, izan ditugu postuak, gazta, ardiak, pixka denetarik, orain ditugu ere sari batzuk emateko ardi, bildotz eta animalien oberenei emateko. Eta, hemen ez da bukatzen, gero arratsaldean ere artzaintzakurren txapelketa izango dugu. Giroa nahiko polita, egia da eguraldiak tartetxo bat eman digula disfrutatu ahal izateko, eta orain euriarekin, egingo dugu ahal izango duguna. Baina oso egun polita da eta hurrengoetarako gonbidatuta zaudete etortzera. Urtero bezala 3 omendu ditugu, 3 artzain omendu. Aurten oso pozgarria da niretzako esatea 2 emakume artzain eta gizonezko bat. Yolanda Elosegi, Maria Angeles Iturriaga eta Jesus Miguel Mendibil. Eta, animo artzain guztiei, lehen esan dudanagatik, oso lanbide gogorra, baina beharrezkoa egiten dutelako.